2010an erregistratutako kontratuen 183, hau da, aurreko urtean baino gehiago aldi baterakoak izan ziren. Baina hau ez harritzekoa. Iaz, ekainaren 29ko greba ditu genuenean, arrazoi genuen, orain bezala. Pentsioetan egin nahi duten lapurreta gezurrekin zuritu nahi baitute. Aurreko pentsioen erreformak zuritzeko erabili zituzten gezur berak. Orain hartu nahi dituzten erabakiekin, are gehiago okertu dute emakumeen, gazteen eta imigranteen egoera. Pentsioa izateko aukera eragotzita milaka eta milaka pertsona erritero saririk gabe geratuko dira. Batik bat, emakume eta etorkinak. Izan ere, neurriokin katerik handiena kolektiborik prekarizatuenek pairatiko baitituzte. Herritarren pobretza orokorra eratzen ari da. Dagoeneko, kezkatzekoa izanik gure herriko pobreziaren presentzia gero eta handiagoa. Eta bueno, azkenik ere komentatzeko, Moixe, jakin neula, Komisiones eta UGT, gatzo, zeharraro afari baten, ba, horrek akordio batera iritsi direla, eta bueno, ba, pentsatzen dugu hitzik ere ez dutela merezi, ba, egin dutenak. Ba, beste gabe, gora euskal engileria! Gora! Printzi bat entzun da, mendikontorrean, zen gudari da lokik urriñan atzea. Oro gura, nira izan adi, internazionala, pertsonaren adi. Oro gura, nira izan internazionala personaren ari. Euskal Herriko langileria! Hora! Euskal Herriko langileria! Hora!